Uda garaian aurrek ludoteka ezberdinak ezaten juzte herri ezberdinetan, eta gaurkoan herri ezberdin horietako hainbat kide lehaurun elkartu dira egun osu egitarau batekin. Ze helburu du gaurkoanek? Ba, herri txikiak herri hundekin konparatuz ba, zailtasun gehiago izaten dituen aldetik, ba, elkartzegea aldundiakin hilabetero herri txikitako teknikari guztiak. Eta hortiken sortzen da pixkat egun bateratu hau egitearen ideia, herri txikiak elkartu eta ba, elkarrekin ba, joku desberdinak egitearekin batera ba, beraien artean ezagutzea eta sare bat sortzea asmoa izanik. Bai. Honetan nongo aurrak elkartu dira? Ba, hemen dauzkau, Uliman komunitatetik, Diela Orexa, Belauntza, Leaburu, Gaztelukok, gero Aiztondo mankomunitateare etorria, eta aparte dauzkeu, Albiztur, Beizama, Olaberri. Dela hilabete bat edo pasata, bildu ginen begiraleak, da, bueno, ni ba, koordinatzaile moduan, ba, pixkate lagundu nien, ba, eguna programatzen, eta, bueno, gitaragoa sortzen. Da, egunean, bueno, ba, goizean, pixkate taldeak elkarre ezagutu, ba, izenak sortu, leloak, abestiak eta bar, eta gero bizikidetza jolasak ingo dituzte, da, gero ja, bazkalostean, ba, pista jolas bat, edo jinkan arrali bat, piraten ingurukoa, bai. Zer jasotzen dute aurreko horrelako egun batean? Zer ikasten dute? Ba, ikasten dute, taldean lan egiten, Eulen herritatik ateratzen bebaiz, bueno, ba, beste ume batzu bebai aur batzuk ezagutzen dituzte, eta da, pizkat hori, hainitzek aipatu duena, ez? Ba, pizkat ba, herri txikietako horren zera, dinamika hori, ba, pizkat indartze aldera, ba, ba umea bebai parte hartzea, eta bueno, ba, gerora begira aizialen bebai murgiltzea gehiago. Gaur egun herri txikietan ludoteka izateak garrantzia handia duela pentsatzen dut. Bai, eta bereziki hemen Uliman komunitatean garrantzia handia ematen zaio ludotekai, antolatzea bai aste santu, negu berritan, eta udarakoa ja ba, potentena izatea. Eta bai, ba, gure lana izatea beti, ba, ideia freskoak ekartzea, aurten adibidez zaigea oion txita batzuk inkubadoran azitzen, baratza bate bai jarri deu, gero aste azkenetan irtera berezik ba, Larraizko Abentura Parkera, igerilekuetara, pixka saiatze gana da, ba, bertako aurrak nola askotan eskola desberdineta eta juteian, ba, aisialdian behintzat, ba, herrian geratzea eta elkarrekin ondo pasatzea. Ongi eta horri lehen.